Ameriketako minbiziagatik hiltzenean, bere etxean nengoen bizitzen. Armairuak erropaz beteta zeuden. Nire amani baino asko zargalagoa zen eta erropa horiek nabarmen ez zidaten balio. Baina erropa horiek 8 urte pasa zituzten armarioan txintxilik. Zergatik? Hau ez diot inori sekula kontatu, baina iruditzen zitzaidan arropa horiek antzaudela nire ama agian itzuli zitekelatak, noski itzuli ezkero arropak beharko zituela. Eta era berean banekien hilda zegoela eta ez zela itzuliko. 8 urteren buruan, bularreko minbizia diagnostikatu zidaten egun berdinean, ustu nituen armairu horiek. Dolu zaharrak, dolu berriei egin zioten espazioa. Min bizi, Inurriren podcasta, Olatz Merkader eta Inurritegiarekin. Bizi, min bizi, eta hil arte bizi. Zelulak dituzu, ugaltzen ari zaizkizu, podcast hau zuretzako izan daiteke. Zatoz Inurritegira. Bidaia honek negarra, algarak, hotzikarak eta garuneko esgintzeak eragin ditzake. Dogmatiko, moralista, zurruna bazara edota irreverentzia ez badezu gogoko, ez gara podcasta entzuteak eragingo dizkizun albo efektuen erantzule egiten. Kaixo Oiartzun, eskerrik asko denoi, ona etortzagatik. Gu Inurri gara, intsektu txikita nekaezin talde bat, minbiziaren akonpainamentu eta formazio lanean diharduguna, ikuspegi feminista eta eraldetzaile batetik. Eta minbizia lehen pertsonan bizi izan dutenei ahotsa eman nahi diegu, eta bere garaian diagnosia jaso genuenean entzutea gustatuko litzaiguken podcasta egiteko asmoa dugu. Eta bai, punk gara, pink baino gehiago, minbizia ez dalako arroxa bere biziko marroia baizik, baina bizitzaren zati bada erditu, hazi, hil edo kaka egitea dan bezalaxe. Hala eta guztiz ere, gaur bat alasi baino lehen, aserre xamar, eta bakizu den minbizia daukazunen aserratzea zaizula bateko meni, eta horregatik nahi dut hemen bota, prebentzioaren inguruan hitz egin nahi dugu. Azken boladan, nabaritzen ari gehalako, badagoela joera bat, minbizia dugun ongan pertsonalizatzeko gaixotasuna izanaren erantzukizuna. Hau da, prebentzioa zer da? Kirola egin, argala egon, osasuntsu jan, eta batez ere alkoholik ez edatea. Nik item horiek guztiak betetzen ditut, eta behitu minbizia tokatu zait. Orduan Inurritik etengabe aldarrikatu dugu osasun sistema publikoaren beharra eta osasuna ere integratu batean ulertzearen beharra baita. Gure sexualitatea, elikadura, kirola, fisioterapia, arreta psikologikoa barneratuz, baina kapitalismoak ulertu du mezua eta ulertu du zen nahi dugun eta ze behar dugun. Eta sortu dira zerbitzu horiek ematen dituzten enpresak eta aholkularitza online 589 euro hilabetero. Hau da, 600 euro ken bat. Bizidea mundu hiperkutsatu batean, kimiko zinguratuta, estresaz, lepo, jaki ultraprozesatuak jaten, produzitzera bideratuta. Abiadura jasangaitza da, eta hori sustatzen dugu, eta hori buruz inork ez du ezer esaten. Eta ez da ezer ikertzen benetan gaixotze gaituzten arrazoi guzti horien inguruan. 3 pertsonetatik batek minbizia eduki behar baldin badu, ikerketak eta prebentzioak beste hildo batetik jo beharko lukete. Eta erantzun kolektiboak behar ditugu, eta neurri politikoak behar ditugu. Despolitizazioa jasateko arriskuan gaude, infantilizatzen bagaituzte, ala zemona behitu, burusoil dago, arroxaz jantzita, dieta makrobiotikoa egiten eta sentadilak egiten, behitu ze ondo. Bestalde, profesional zoragarriak ditugu, baina Inurriren Instagrama jarraitzen baldin badezute, ikusiko zenuten zenpatia, sensibilitate falta eta infantilizazioa jasan behar dugun batzutan minbizia dugun pertsonak. Eta askotan galderak egiten ditugu eta soilik ez zaigu erantzuten. Gure ongizatea antolaketa politiko eta elkartasun feministatik eraiki behar dugu, ze heteropatriarkatu kapitalista honek babies. Estanda hau aztu gabe eta estarrian korapilo bat daukadala, barnera begira jarri nahi dugu baita hasi baino lehen, eta saio hontan 3 emakume oso presente dauzkagu. Xamurra eta zoragarria, gogorra eta ederra izan delako beraiekin bizitakoa, eta plazerra eta suertea mundu xelebrontan espazio eta denbora pusketatxo bat beraiekin partekatzea. Batetik Anes Naola Oiartzuarra,
Gaur duela 7 urte hiltzen Eba Kanpo Muelerrena, eta gaur astebete 7 egun hil zitzaigun gure Irantzu Inurri Iruindar Maitearena. Orain ezin ditugu besarkatu, baina gure hil arte bizi leloa primeran gorpuztu zuten denek. Eta antxe irudikatzen ditugu gure amekin batera, krisekin batera, nunbait baldin badaude, akelarrean ederki. Bueno, gaur batalean esan Instagram bidez inkesta bat egin genuela eta demokraziaren aldarean sakrifikatuta natorrona doluari buruz hitz egitea, baina abisatzei zuet peña urrengoan estatu kolpe bat jodetela eta sexualitatea zizedungo degula bai, ala, bai. Ados? Eta guztiontaz hitz egiteko, doluari buruz hitz egiteko nire ondo ditut. Julene Jarramendi, Naiara Ormazabal eta Maoxe Arana. Mesedez neskak, labur aurkeztuko zenukete zeun burua? Bai, bueno, ni Julene naiz, 25 urte dazkat, eta lasartearra naiz. Eta, bueno, ni gaur hemen entorri naiz, nire ama duela 6 urte hiltzala bularreko minbizi metastasikoaz, 10 urte zehuntzan gaixo, eta bueno, duela 4 urte, behar banekan ez, nik uste nahi dolu prozesuan partez, zara nire ama presente dute, eta enekin nola, eta, bueno, elkarte bat sortu nuen, mirenekin batea ez pixkat, ez, omenaldia egiteko ere bai, Baize, jendeak doluan batzuk drogak hartzen dituzte eta beste elkarteak sortzen dituzte. Bai, ez ordan, bazan, ez, alde batetik ikusi nula 10 urte hauetan, ez, esan ditugun gauza guzti horiek, ez, manik marroi bat gehiago ikusten nula, ez, arroxa baino eta pixkatu hortitiraka, eta bestetik, nire amai ez, omenaldi txiki bat iterren, eta, bere esentzian ideukaterako eta hortan jarraitzeko. Ni Naiara Ormazabal naiz, Gasteiztik nator. Ia ekainaren 30ean detektatu zidaten bularreko minbizia. 10 hilabete daramatzat tratamenduan, oraingoz, eta oraindik luze da, baina gai honekin ikusita eta ni oraintxe bertan dolu prozesu batean nago. Azkenean hau suertatu zitzaidanean mundua gelditu zitzaidan, eta zaila da konturatzea automatiko batean goazela prozesu guztian zehar, tratamendu guztian zehar, eta orain ja tratamendua denbora gehiago pasatzen ari denez, tratamendu batetik bestera, orain konturatu nahi ez dolu prozesu batean nagola eta beldurra ematen duela, ez? Gauza desberdin batzuk suertatzen direlako oraintxe bertan. Eskerrik asko, Maoxe? Kaixo atzaldeon, ni Maoxe Arana naiz, 53 urte ditut, sortzez astiarrakoa, bina 18 urtez gurutzen bizitzen nagona. Adibidez, zarautzen dagetaren horrek ez dizu konbalidatzen zarauztartasuna, Ja, baina, adoptatua, gurutzen ja adoptatua naz, bai, esango genuke. 50 urtekin bete baino 2 hilabete lehenago, nire bularra goxatzen nuen bitartean, 2 koskor harrapatu nituen, eta horra zizten nire ibilbidea. Minbiziarekin, ibilbide bat, nire parte zen, baina harreman toksiko bat zen, eta harreman toksiko egin bertzaien bezala, moztu egin nahi nuen lehen, eta adituak esandako dena bete nuen, eta egia esan prestatu nintzen fisiko eta psikologikoki psikologo batekin egon nintzen hasieran, bai ni eta bai senarra, hemendikan eskerrak eman behar dizkiot Leireri, gaur egun ere berarekin nago, minbizia elkartekoa, fisikoki ere lanbidez fisioterapeuta naiz, eta banekien ariketa fisikoa ze onurak zituen, bino hemendikan bai esan nahi dut, falta hutsune handia bilatu dut horretan, ni bai banekien bino jendeak etzekien zer egin. Bai ematen dizkigute triptikoa, bino ez dago inon ez ariketa triptiko bat, ez ezer, eta hemendikan gutxinekoz fisioterapia sala bat kimio salan ondoan egotea, non profesional bat zure egoeran baitan, gaina egun horretan analitika jasotzen duzu, eta orduan esateizute gaitzean ala ez, horren baitan aldizu esan aste horretan ze ariketak aldituzun egin etxean. Gainean eritokatu zitzaiten garaia izan zen konfinamentua, eta karo denak etxean ginen.
esaten zizuten gauza bakarra jendeari, nik beste gauzak egiten ditun, makarra xamarra naizelako, bino esaten zizuten ibiltzea barkatu zinaiz etxetik atera. Behin gaina badakatola pasaditxo bat, gurutzen dena malda da, eta ibiltzea ateratzen izan, eta semeakin ateran izan, bazpare amareatzen izan edo, eta udaltzaingo bat pasatzen. Eta geratu zian, noski baiez, eta semean behitu. Nahi behiazu, multa jarri, baina ikusten dezunez, paziente onkologiko bat naiz, eta ibili egin behar dut, egunero. Orduan, zuk ikusi. Argi dago, begiratu zian, bale oso ondo, lasai ibili, eta jo. Abakotan, titikalgoek ere oso ondo funtzionatzen omen dute, lehenitan jeak esan da, oso funtzionatzen omen dute. Batzpare, hor uste izuet... Baitare. Eta, horregatik ez, agian beste jende horrek izan da horrelako aholku batzuk onurak, ariketa fisikoak ditun onurak ere izango zituen. Naiz eta personalizatu egin behar dira, eta ez badakazu gogorik ez dezu egiten, punto. Eta ere, bi gauza bakarrik. Kulpak eta autoexigentzik, suta, arantxa ez du hemen, baina hoxe, azpimarratu digu, kulpak eta autoexigentzik, suta bat. Eta bi, nola izango deu podcast saio bat, gure gotzone sagarduin maitiataz oroitu gabe. Evidentzia zientifikoan oinarritutako tratamentuak behar ditugu. Eta seguru gaina, diru pila bat aurreztuko diogula kolektibidadeai. Asko zobeto eramango dudena, eta dena asko zobe izango da. Mesedez gotzone. Venga, etorri gure saio batea eta eseri hemen da aitu, entzun. Eta laguntza psikologikoa baita ere. Bai, hor, aipatu duzu laguntza psikologikoarena, eta hor, Asociación contra el Cáncer deitzen diotenak, ez dala bate lagu bezala pank eta makarra izatearen sospetxoso, argita garbi uzten du, autonomia erkidegoen 84%ean ez dagoela gaixoarentzat behar adinako arreta psikologiko espezializaturik, eta inguruarentzako ez da ere. Gaur egun, orain berriro hasinaz, eta gaur egun omen dago baita ere familia artekontzako, sementzako. Ni orduan galdetu nuen, orduan ez zegoen. Bino gaur egun bai. Gotzone, hori ere, elkartek eta lan zoragarri egiten dute, baino sistema publiko edo osasunaren ikuspegi integral baten aritik, beharrezkoa iruditzen zaigu, ze gaude como las maracas de Machín ikuste guzu, ezta? Bueno, Inurritegian galdetu deu, doluan inguruan, zer da zuentzako dolua, eta egia esan panorama nahiko bortitza planteatu guzue, mina, galera, pena, agurra. Baten batek aipatu du bizitzen jarraitzeko prozesu ezinbestekoa dela, introspekzio mingarria, saudadea, itxiera eta zabalera, eta baten batek planteatu izan du bere garaian ez eginak lan ikaragarriak eman dizkiola. Bai, nik ere, nire amak 10 urte zehuntzan gaixo ez, eta, azkeneko urtean, nahiko evidentea zara, bukera bat paseukala ez, eta beti, Inurren esaten da ez, kotxistribu bat ez hiltzen danak ez daukala ez, astirik, agurro esateko, baina igual, minbizi prozesu batean Bai, zegu ez gehan Mr. Wonderful tazak, baina sinistu iguzue txarretik ona ateatzen espezialista gehala, hori ere abantaila bat iruditzen zaigu minbizia izan da. Bai, imaginatu nik 10 urte eukin ditula nire ama despeditzeko eta nintzela kapaza izan, edo ez dakit, zaila izan zen zen nire ama, ezautezunak oso positiboa zen, orduan dolua gure txean etzan existitzen, ez, eriotzarez nire amak beti aurrea, eta jakin da, ez, tratamendurik jatzara geratzen ez, orduan gure txean oso tabu bihurtu zen gauza bat izan zen, erabakizan nire amak ez zuen arrastik esaten ez, orduan bizitzak aurra jarraitu bertzula, eta ez zara esango duen, ez ginela despedituko, eta nik bai behar nuen ez, nire amataz despeditu, gero kontuatu naiz ez despeditza izan dara gure maitasun keinurik handiena ez, baina kostatu zait hori onartzea eta hori asimilatzea. Bai, nik gurasoak biak galdu nituen minbiziakin, 2009 eta 2012an, eta bi esperientzi muturreko bizi izan ditut. Nire aitak etzun ezer hitzein nahi eriotzaz, eta etzun bat ere gai alandu, eta nire amaren kasua izan zen justu kontrakoa. Esatezian, holatz, eseri hemen. Azteko, erentzila nahi betin, hola eta hola. Zausko tanatorion, kriston makilatzaile txarra dago. Danak jeiri eman duguen. Ordu, nahi ez makila hau
kaja itxita, ze jendeak eston kotila da, eta zaino Agustin atorrikoa ikustea zerpi irakaten, orduan tapa itxita, argazki hau nahi dut, kaja gainean, marko honekin, 2.000 euro utziko eskizuet, parranda bat iteko, kanta hau jarri berditu zuen, hau beste eta nik esaten, ostras ama, jode, jata, sorabiloa eta dana sartez zitzen, aila, ostras. Baina egila da, behai lasaitasun handia eman ziola paus hori emateko orduan, eta gurire gertatu zanen, oso natural eta beak nahizu nahiten eginen, eta dena intzitzaigun momentu hortan, gero ja hitzeko du. Errex. Hori da, azkenen guk hori ez genuen eduki orduan zan, zingo edo, kurritzen zaiguna eta pentsatzen duguna berai gehien gustatuko litzaiokeela ez, baina azkenen hor pulpare bai sartzen da ez, eta ni badakit orain prozesu hau berriro pasatzen baldin badet, beste modu batera jokatuko nukela. Bai, zen ikusten hor atzian daola baita gizarte bezala eriotzakin eta doluakin daukagun harremana, nola uste zuen kokatzen dela lagun, nola zeirutzen zaizue, Euskaldunak, orokorren. Eski ez da kokatzen direktamente nik esango nuke ez. Nik uste dut azkenean eskutatzen dela. Dolu prozesu bat askotan eskutatzen duzun gauza bat da, eta saiatzen zaren esaten ondo zaudela eta ez da horrela. Nik egun batean hirugarrengo saioan kimioarena, hirugarrengoa pasata edo, gau batean eseri behar izan nuen oian ertzean, eta batean somatu nuen min bat, barru nire erraietatik, ez zan ansiedadea, ez dakit, igual pentsatuko zute, hori, nagoela pixka bat. Gaudela. Banago. Baina nik identifikatu nun garrasi isil ikaragarri bat. Eta niretzako arima aizen garrasika. Eta gero galdera ikurra, ez? Zergatik nik, ez? Edo zergatik nun zaude, ez? Igual deskonektatua neon nire arimatikan, ez? Beti kanpora eta arima hor galduta, ez? Eta garrasika zeon, nun zaude, niri galdetzeri. Nik horrela identifikatzen dut. Hori da lehen esan dugun bezala, ez automatiko batean goazela gura guztian, eta azkenean ez era konstiente, ez dugu gure barnea entzuten. Eta azkenean tratamendu goazenean, leku batetik bestera, ez haude zure burua entzuten, eta batean gelditzen zarenean da, konturatzen zarenean, esan duzun bezala, arima ez dagoela hor. Eta konstientzia hori da, barkatu. Ez hor konturatzen zara, ezin duzula aurre egin. Nik, aitortu behar dizuet, euskal kantaritzak klasikoai asko leporatzi dutela euskaldunak hain paralitiko emozionalak izatea, zera bizpantxoa eta pelio, ez da? Lailarai, lailarai, lepoan hartuta segi aurrera, baina aurrera, noa jungo naiz aurrera. Lepo gaina iazu ezer bota, utzia zu lurren etzaten eta bitxobo laiten, lagaia zu, favorez. Ez da? Obeste aitoitzena. Denborak sendatzen du dena, jota hemen elkarte egiten, podcastan, terapia, brokolia jaten. Serio, denborak sendatzen du dena? Zer iruditzen zaizuen, eskar? Ez, denborak ez du dena sendatzen. Guia ez gara pertsona berdinak, eta azkenean dolu prozesu batean edo bizitzan ere, egun batetik bestera desberdinak gara. Eta nik uste dut honek aldatu gaituela guztiz. Ni iaz ekainaren 30ean mundua gelditu zitzaidan, horrela da. Eta haren banoa ateratzen, baina oso zaila da. Azkenean prozesu horretatik ateratzea, eta gero nik uste dut ere oso ohituta gaudela entzutera urte txar bat da, animo ez da ezer gertatzen, eta ez da horrela, bizitza guztirako gaixotasun bada, edo bizitza guztian aldatu behar dugun gauza bada, zer azkenean hemendik aurrera zaindu behar dugu lehen zaintzen genuen bezala ere, baina azkenean zaindu behar dugu kirola, lehen esatez nuen brokolia jan, guzti hori, eta azkenean konstiente izan bar gara, ez garela berdinak izango inoiz ez. Eta gauzat esan duzut, are eta gehiago, porque maoxoek pentsatu zuen jota nola, eske aurreko haiek izango bagina, psikopata batzuk izango gainake. Ezin da hemendik pasan eta pertsona berdina izan. Psikopata bat baldin mazea, akaso bai, baina
Bai, hori da. Ez gara berdinak, ez da izango ere, baina ni behintzat oraingo nire dolu prozesuak gero kontatuko izuet, hori atera dut, ez dut nahi izan, ez dut izan nahi, ez dara, bestela ez dut ezer ikasi, ez dara, ez? Honen dikan, orduan, atzo jogako klasean miren gure irakaslak esaten zuen bezala kapitulo berriak idazteko prest nago. Ez dakize kapitulo, bino. Ja, boligrafua da papera hartu ditut, ez? Eta ez bakarrikan izan dela hile kolorea aldatu detela, edo izena, Marijo kresta duna, sartu kresta eta mauxe orain izan, ez bakarrik hori baizik eta benetan beste kapitulo batzuk idaztea. Atzekoa oso ondo pozik, arro, bino, esketja, enaz berdina, ez da izango eta ez da naire, orduan beste bat izan behar naiz. Bai, orduan, iruditzen zait, prozesu luze, eta ez dakit amaiera inkluso daukan. Hori da. Onditako bat. Eta argi dago, minari aurrez aurre behitzen diozunean, igual pixkat sendatu egiten dela, baina sendatzen da mina egiten dulako baita, eta horbana hor dago, ez da? Korapilo batean zaude. Beste egun batzu, esan zu, jasta, ez? Zaudena, aurrez aurre begiratzen dio, teriotzari, iten dut ikerketa, nire pixka bat hausnarketa, nire bizitza izan den, eriotza etorri barbali madu, etorri deia, beste egun baten zaude, lerrein da, juntzea zehara, revisiora, ustez lasai eta ateratzean negar batean, eta esan dizute oso ondo dagoela eta jende guzti pozi dago, eta dira oso ondo dago, baina zaude. Edo lehen oso kontatzen zenuna, revisio ondoren, eta, jakoimi bat hartu bat zen. Nik uste hola estres postraumatiko, eskezatizuet gaude, baina como las maracas de Machín, eta sagarduik ez digu psikologa jartzen baina. Horrekoan junitzen revisiora, eta esan zidaten dena ondo, ez zidaten ezer egin, bakarrik titia ikutu, gelditzen zaiten titia eta horita, oso ondo. Gero pasaitu eta 15 egun, kimioterapia bat jaso izan bat imanu ezela. Gorputzaldi txarra, botaka gurea, zorabiatuta, ahul, eta esaten un posible, da, hau. Burua. Hau, hori da. Orduan, azpimarratu nahi duguna da, gizartea kontutan eduki berdula guztion mina zilegi dela. Naiz eta zuek ez ikusi edo sentitu gure mina hor dagoela eta zilegitasun hori eman bertzaiola. Eta baita, esan, naiz eta sentituta bizitzeko erak personalak izan, badagoela produkzioa logika kapitalista bat aurrekoan zinean ura bueltatzeko, eta jazta, eta ez dugu zenbu zaude eta ondo bakarrik entzun nahi dugu. Orduan isiltasunak ez digu ezer onik ekarri. Eta erabili behar dugu gure esperientzi partekatzea potentzi politiko bezala eta gure bizitza duinak aldarrikatzeko indar bezala. Bestela... Eta askotan galdetzen dizutenen zemo zaude ere, azten balimazea esaten, ez dute igual, jende asko ez du hori entzun nahi. Urrengoa da, baino, bino ongi zaude. Bai, ongi nago, jazta, punto. Eta gaina aparte dirudi, lehengoko kaduzidadeko fetxa horiek, dirudi kimio, radio, ebakuntza eta urte bete pasa ondoren, primeran egon behar dezula, barkatu, nik dolua orain 2 urte terdira, hainaz pasatzen. Bera horrezaten dizute, okerrena pasatu duzu, ja. Hori da. Guardatut okerrena pasatu. Zu zerbak izuetzauden ere kulerotan barkatu, eskerrik asko. Hori da, eta gaina zama, eta flagelatu iten zea, zergatik nago orain, orduan sentitzen zea, zergatik orain nago horrela, ja, ez? Dena. Emakumea gizarte heteropatriarkal hontan sortzen da kulparen bitartez, esatzen du Jule Goikoetxeak podcastean eta bete-betean asmatu zuen. Kulpa eta autoexigentzia, ez da? Autoexigentzia, Maria, uste dut dolua ez dela lineala ere, ez? Azkenean momentu batzutan goian zaude, batean erdian behian, azarre, posik, negarrez, eta orduan prozesu horren barne, badaude momentu batzuk, ez dakizula, esaten duzuna, ez? Ez dakizula nondik ematen dizuna, izea. Orduan, kulpak sutara, ze doluan gaudenean ez dakigu nola landu, inork ez digu erakutsi, agian nahi dugu eta ezin dugu, ez daukagu baliabiderik, ez dakigu non topatu, agian min gehiegi ematen ditu orain, agian orain atsedena behar eta geratu, eta horri ez erreparatu. Baina ez gaitzala inorken gaina, Etzan da sofan egotea negarrez, eta kulparik sentitu gabe,
kriston lana da. Hori bakarrik, kriston lana da. Onartzea. Hori da. Orduan, venga, guazen doluaz ja bete-betean hitzeitea. Dolua, 2 puntu, asko erantzun digute, heriotza. Mateu dolua paradigma lotzen deula, heriotza bat gertatzen da momentu horri. Eta heriotzak badauka berezitasun bat. Norbait hiltzen denean, bere inguru guztiak pasatzen du dolua momentu berean. Hor zer gertatzen da, nola bizi izan dezuek hori? Bai, bueno, azkenean ez, pertsona bat hiltzen denean ez, pertsona hori dila, baina inguruko guztia hankazora jartzen du. Nik beti nire kasuan hitz egiten dut ez, dolu bakoitza pertsona da, baina nire ama oso familian zentroa zen ez, osea, beharrezkoa zen figura bat zen, figura hori ez dago momentu baten eta bakoitza alde batetik ez, pixka gainera figura hori nahi gabe nik hartu nuen ez, bueno, zaila da kudeatzen, ze pertsona bakoitzak modu batera eta alduen modura kudeatzen du, adibidez nire psikologatek, nire aitari ez hitz egin psikologaz eta mendira dijoa ez dakit ez, orduan gainera hasiera nik pentsatzen dut nire dolua zela egokina, ni lasengena naiz familian, ez, igual nire izpak ez rabiatik intzun ez, orduan, baina, bueno, gero denborarekin konturatzen zera ez, bakoitzak bere prozesua daukala eta errespetatu behar dezula, lortu behar dituzula eta igual ez, familiatik kanpore bai sare batzuk lagunak edo pixkat dolu hori ez beste perspektibatetik ikusiko dutenak eta bindia indar gehiago daukazunan igual ez, saretu eta familian ere hori landu. Edo saiatu lantzen gu hor momentik sigruta gero hortxe gabiltza. Eta duela gutxi Instagramen Julene aitorpen bat intzen duen eta gaina erantzun asko jaso genitun linea hortan eta gustatuko litzaidak hemen partekatzea baita. Bai, bueno, Inurrin podcastaz gain ekitaldi asko egiten ditugu eta hoitako bat bertso saio musikatu solidarioak dira. Oihartzunen kontratatu nahi bai gaituzue. Garia Martin. Bai ez, eta hasieran aurkezten naiz, ez, eta pixkak kontatzen dut Inurriren prozesu eta gaur ez duela 6 urte hiltzala esan nuen erama ez, gainera datetako oso txarra naiz, baina data oso presente dauka, gainera nire urtetetza ez urrengo egunean hiltzan, orduan, guztako 30 oso presente daukat, baina pertso saiotan basaten duen duela 4 urte hiltzala. Eta nire gero txakuten nintzen da, Julene, bagizu 6 diala, eta zer basaten zubla, baina nik uste poliki nijola komukentzen, ez? Eta gero, kontuatu nintzen ez, zala pixka nik protegitzeko egiten un gauza bat, azkenen, irutzen zait 6 urte demora asko dela. Orduan, 6 urte esate baitu, jendeak pasingo dula ez, edo pentsatuko da, hau ja, perfecto dago, 6 urte ez bera magabe, baina ja ez, doru prozesua, nola urte beteko fase horiek dian ez, ez daula, baina ez, orduan, irutzen zait, 6 urte hautan ez, hasieran egia da, mina oso handia dela ez, eta igual intentxoagoa da, negarrituko daukazu, baina orain ez, 6 urte pasa direla, ia momentu guztiak edo bizitzen hain eizen gauza guztiak nera magabe dela, orduan, beste modu batera, baina esango nuke oraintxe, bai dela prozesu baten, ni gehiena sentitzen dutena. Zer iruditzen zaizu ez zuia bez, epe jakin bat pasadalako lotxa hori sentitzea? Hau da, zer gea, kaduzidade data daukate gure sentimentuek, jogurra gea, benetan, serio, goenaga jogurra gea? Niri begira, lehenengo momentuan, bularreko minbizia detektatu zidatenean jende guztia, urte bat, lasai, hau askar pasatzen da. Eta, karo, ni bilabete barru urte bete pasatu da eta nik oraindik tratamenduan jarraitzen dut. Nik oraintxe bertan immunoterapia bat jasotzen dut. Eta, kimioa, ebakuntza eta radioterapia bukatu du, baina immunoterapia bat daukat urrira arte. Orduan, urte eta erdi hau naiz tratamenduan, ez? Karo, ni irakaslea naiz eta bajartu nuen egun berdinean esan ziaten lankide, lasai, laiztera gongo zara gurekin, ez, azkenean, ez naiz bueltatuko oraingoz lanera, nik ez dakit noiz izango duen aukera hori bueltatzeko, ez? Baina, azkenean esaten zu, lehenengo momentutik, urte bat, eta batean pasatu da, oraindik ez da pasatu, baina bilabete barru pasatuko da urtea, eta nik tratamendua jarraitzen dut, eta esaten dut, zer naiz. Ni bakarra, ez dudana, tratamenduan jarraitzen duana, zergatik niri gertatu zaitau, ez? Eta azkenean, errudun sentitzen gara gu ere, edo azkenean, ez dakit ez, tristura hori sartzen zaizu, pentsatzen, jota zergatik niri, eta azkenean, errezago da, immunoterapia batekin nago, bukatuko dut. Tokatzen den momentuan ez, niri esan ziaten 16 sesio dira, jazta. Baina egia da, eta nik lehen egon garenan hitz egiten ere, konstiente naiz, askotan jendeak esaten dizula gari, laizter lanera, nahiara.
Eta nila askenengo demoraldean esaten du, zuk zer dakizue ni lanera bueltatu naiteken edo ez? Ez? Ez, oso ondo ikusten zaitugu. Esatik ez digut esaten, Leicester gin tonic bat hartuko dugu, bitu ze ondo, bitu kaina batzuk, Ez, azkenean da, sentsazio hori esaten duzula, Osea, ez? Zer inporta zaizu zuri ea ni lanera bueltatu behar naizen edo ez? Osea, ni jakingo dut noiz bukatzen dudan prozesu hau edo nola nagoen prozesu honetan zehar. Ni pixka bat horreri lotuta, nire kasuan ni izan naiz, autoflagelatu naizena gai horrekin. Urtea pasata, zauden bezala, bino seguridad sozialak esaten dizunen gaizeala lanean juteko, ni ilusio eta dena intzian. Naizta jakin, daneon txiki erraioina, eskailerak egun, osea, ni bakarriakin nola altxatzen izan ja oetik, nola gesten itun eskailerak, nola, esan nahi dut, en fin, eta nire lana fisikoa da. Suertea dakat, egia esan, lan itetela enpresa baten, non egokitzapena prozeso batean, hori ere, esateko dago, eta denak ez daude sorte horrekin, sorte ez izan beharko litzakela eskubidea denentzako, eta asko gaina utzi behar dutela lana eta edo kaleratuak diena. Brokoli jatea eta sentadillak eta bai, baina hau ere oso garrantzitsua da, lan baldintzak. Bai, lan baldintzak. Eta, karo, bai, nik ere nire fantasia egin nuen eta uste nuen, nik ere, lepoen hartu eta segi aurrea, zu aldezu, zu oina, nola ez, venga, primeran zaude, 2 ordu terditzen dituzu mendi bueltak, oso ondo, 10 hilabete lanen ez dakitela nola juten izan lanera, egia esan. Apokalipsi zombi. Total, osea, ja ez bakarrik, eske, hasi eta ez ginen geratuko, ez? Zen dena ditugu 8.000 min eta 10 hilabete pasa eta baja. Nire buruak izan egun, 10 hilabete inditut, bale. Hasi nintzen berriro lanean, karo, bajak azkenean ziala, zen nire lana fisikoa da, dorsala, denak sobrekargatua, karo, baina hemen hau dena linfedektomia eginda, bla. Hasten ez lanean eta 6 hilabetera baja berriro. Hau izan da, orain nire dolua. Porrota bezala bizitu dut. Ez diot haserretu naiz nire buruakin. Benetan sinesten nuen, gure kantagintzak eta gure euskalduna izateak, Euskaldun fededun. Hoi da, ez? Ni igual ez naizen euskalduna, zenik ezin izan dut. Eta geratu naiz, eta haserrego naiz, haserretikan eta morrotikan pasadet tristurara, egunero ner egiten. Ez nintzen ez da baimentzen ere triste egotea zen, nire prozesoan 6 ezagun juntzaizkit eta 6 oitatikan 4 lagunak zian, lagunak. Eta zen, zuzaizea hemen neharrez, 2 urte terdi ondore, zaudela hemen. Eta besteak ez zaude, mesedez. Horre dago naiz. Triste, eta bazkenean onartu detenen triste egotea, auladea, ezina, hortikan da pixka bat lehen esan duguna, behintzat nahi dutela hasi berriro aurre egiten, baino beste material batekin. Etxea berrera ikitzen beste material batekin, ez aurreko ni beti zea naiz, nola esaten da, Horrein kimiogarun esate zaio horire, gotzone sagardo bezala kapitulo guztietan gertatzen zaigu, osea, lasai horire, gure gonbidatu izatea beti. Hori, eta horretan... Salto pixkatik deuz, itzein deu eriotzaz, esango dugu dolua hola izkilarri zidatzita, baino, ama, zenbat dolu txiki ekartzizkigun minbiziak. Gure bularra, gure ilea, gure sexualidadea, esatea zuen eskak.
Nik adibidez, oraintxe bertan dolu txiki bat daukat. Eta da, ni 42 urtekin detektatu ziaten bularreko minbizia. Eta urtarrilaren 9an ebakuntza ondoren, medikuak esan zian hormonoterapia bat hasi behar duela. Orduan, hortik aurrera nik menopausia induzida daukat. Karo, nik 42 urterekin, banikien ez nuela ama izan nahi, baina beti daukazu zalantza batez, eta ez duzu, igual norbait ezagutuko dut, ama izateko edo ez. Baina, karo, niri oraintxe bertan ni ezin naiz ama izan. Zere, ni bizitza, nire menopausia sortu arte, pintxatu bat jaso behar dut, eta gero pastia bat hartu behar dut egunero. Orduan, ni hor, urtarriaren 9an esan ziatenean, ezin zara ama izan hor, kriston hosti hartu nuen. Eta jendeak esango dizu, baina etzen duen ama izan nahi. Hori da. Baina, karo, oso desberdina da, ez duzula ama izan nahi, zuk ez duzulako ama izan nahi, edo ezin zarela ama izan. Zer, karo, azkenean bizitza honetan ere, gauza asko aldatu daitezke momentu batetik bestera. Eta gero gainera esaten dizu jendeak, baina adoptatu dezakezu. Edo zure bikote berriak igual seme alabak dauzka, eta behiratzen dituzu, esan ez, eskerrik asko, ez? Hor beste, gomendio txiki bat baimen amate baiazu, Askotan gauza kontatzen ditugunean ez da soluzio bat emateko. Hau da, ez dizuegu konponbide bat, bakarrik entzun. Nahi deu, entzutia, eta esatia jo. Ze faena, ze putada gertatu zaizun hori, eta jazta. Bai, azkenean hori da, ez? Eta gainera, nik uste dut dolu prozesu honetan ere, dolu txiki hau dira, konstiente egiten garenean zer gertatzen ari zaigun. Ez? Azkenean, hormonoterapia bat jasotzen duzu, eta lehenengo egunean esaten duzu. Eta batean ateratzen dizugu medikoak abaniko bat. Hemendik aurrera hartu behar duzu, pastilla hau, pintxazo hau, kaltzio, magnesio, ez dakiz zer, eta 40.000 gauza eta esaten duzu. Eta sentadillak eta brokoli eta makro eta ezea, eta joe. Eta azkenan, burua oso azkar doa guretzat ere, eta esaten nuen alen, ez? Bertigo hori, ez? Hor dago. Bai, nik adibidez lehen hilean eukan Isabel Pantoja bezala baino kiskurren, bale? Luzea. Eta egia esan, rapatu nintzanen esan, ze guapa nago, eta ze antigua hile luzeak. Oain, nahi dut luzea utzi, rapatzeko. Txoakei bat irutuko zeizu, baina nahi dut motza izan, nik erabaki detelako. Nik konturatu nahi solatz, ni ez nautela, orain bai, baina orain arte jendea bakarri behiratzen zian puntan atera zaitegi guztia, eta horren dukat, umuki antzeko gauza bat, eta jende guztiak niri begiratu beharrean hilera, eta esaten zu, bai, hilea horrela atera zait, bai, baina, karo, eskenean da, saia. Orduan. Txorrada badala, baina hor dago. Bestea bularra. Nik kriston lanketa ainda neukan, bai feminismotik horrek lagundu dit pila bat, baina hala ere, plazerrakin eta amatasunakin hain lotutako bularrak galera hori da, la leche. Hori nola bizitu izan du dezu ez? Niri adibidez ez ziaten bularrak kendu, eta bai batzutan pentsatu dut, eta kendu izan baridate nola biziko nuke hau, ez? Eta saia da pentsatzea zena azkenean, nola egiten duzun edo, saia iruditzen zait. Ezin dut ikusi momentu hori. Ni hasieratik esan ziaten kenduingo ziatela. Eta, hor pasan itun ez dakizen bat ordu etxean bilutxik, hemen digotxi, nire bularrak ikutzen eta dantzan egunero. Ja, etxekoak hori aina zeuden. Zaten zuten, orain begiratu zen, ez da egongo. Orduan, zan pixka bat nire, desperida bezala. Eta gero sorpresa izan zen, junitzanen zen, nire tumore mota, kimioterapia oso eragin txikia zaukan. Orduan, seguro kenduingo ziatela. Eta gero esan ziaten, ez tumorektomia bat ingo ziatela. Eta, zero flasheatu agatu nintzen, zen karo nire istilu aurrean horregoten nintzen, bularra, nola bikotekin hitz egiten, imaginatzen naiz eta, karo, gero dagona eta dolua hor datorrez. Eta bai, momentu batean, gainera guatzen naiz nola santzian, no estás contenta? Y Sanio, pues es que no sé si quiero que me la quites. Bai, kuriosoa, dolo egiten degula batzutan gertatu danagatik eta ez danagatik ere. Bai, zen zaten egun eske, igual hemendikan 2 urte esatea zu beste kuadrante batean dakatela, edo beste batean, orduan ez dakit ja damat hainbeste denbora pentsatzen hau,
ez dakit utziazu pentsatzen. Eta, beha, egia esan, aluzinatu agatu zen, nola, pentsatu dugu, bai, pentsatu egin behar dut. De hecho, lehenbizikoan juritzanen eta esan ziaten, bueno, nola zegoen asuntoa, esan nion, kendu bat eta bestea ere, horrela esan nion, konsultan. Orduan, karo, eske batean, informazio hauek digeritu egin behar dituzu. Bueno, aurrera jarraitu baino lehen, aukera eman deu, hor eskuko mikro bat dago, eta norbaitek galderaren bat edo nahiko baligu, aprobetxatu, lotzi gabe, eozer gauza galdetzeko, ez dago galdera desegopilik, eta hau bizarri gabe, hori bai, nahi deun erantzungo izugu, gire esate izuela horretik, Orduan, bueno, norbaitek galderan batin nahi baldin badu, altxa dezala eskua eta aprobetxatu dezala. Venga, ez izan lotzatiak, hombre. Bueno, nik ingo. Bai. Bueno, ni aspaldi izan dut, minbizia, baina ez bularreko minbizia. Orduan, askotan pentsatzen dugu, dolua oso potentia daukatela minbizi hori izan dutenak. Eta nik esan behar dut, edozein minbizi dela eta oso gogorra dela. Eta dolua bizi guztiarako dela. Eta iruditzen zaidaina, hor esan duzute igual bizitza desberdin bat. Bai, minon bizitza, ez dakit nola esan, gutxitua bat daukatenik. Ni sentitu naiz urte askotan mermatua. Fisiko, mental eta bar. Eta lagundu diate, asko lagundu diate, baina nerekin datorre. Bai, azkenean jopila bat eskertze dizut olako gordintasun eta zintzotasuna ez hitzein izana, zen ikustet guk ere gure dolu txiki horiek baldin baditugu horrexegatik dela, ez da. Bai. Baita ere gutxitu eta mermatu sentitzen galako, eta ez dakigula nola inaurrea, ez da, gure mapa zarretan, egoera berri honekin. Bai, eta igual pixkat hemendik ere errendibikatu, esan nahi bularreko minbizia dagoela, baina beste 1000 minbiz mota ere existitzen diala, arraroak dianak, igual investigaziorako ez daukatera inbeste ez, sarkoma bat, metastasi bat izan daiteken bezala, ez orduan, inurrin ere hoiei leku eman nahi diaula noski. Baina ala eta guztiz ere, bularreko minbizia dakaunek ez esan ona tokatu zaigunik, bale? Honik ez dauka. Hori sigoritia, hoberena tokatu zaizu. Markatu. Beste galderan bat, edo beste ekarpenen bat, edo norbaitek nahi du bota beria? Kaixo, niri ere titiak hemen zidaten, baduela 6 hilabete. Eta nahi minbiziarekin gogorrena egin zitzaidana izan zen osasuna galdu dut. Nire dolu handiena hori izan da. Pentsatzen nuen osasuntxua nintzala, energia neukala, oso gai edo zertarako ez da. Eta halako batean hori esaten dizutzenean, esaten, hola, ez da horrela. Eta egin deten guztia, yoga, meditazioa, elikadura, dana egin deten guztia, ez du ezertarako balio. Eta behitu, eta gero galdera hori, zergatik niri, eta niri etortzen zitzaidan beste galdera bat, zergatik niri ez. Maiu, osea, zergatik niri ez, eta, como, toma colleja, no? Behitu, enteratu zaitez, baietz, zuri ere, gerta daitekela. Baina pixkat hor lotu nahi dut, hasieran esan dugun horrekin, ezta? Saltzen digute osasunan kontzeptu bat, nun hori, kirolaiten baldin badeu, osasuntxu jate baldin badeu, ez badeu erretzen, ez badeu alkoholikiaten egongo geha, jatatutan kamon bezala urte. Hori ez da horrela. Orduan, ze hausnarketa falta, ze ikerketa falta dagoen gizarte honetan,
3 pertsonatik batek minbizi izan behar baldin badu bere bizitzan, zer gaixotze gaitu. Eta hor, askotan bularreko minbizien kasuan prebentzioa hitz egiten da eta esaten dizute autoesplorazioak egiteko. Autoesplorazioa ez da prebentzioa. Koskor bat nabaritu baldin bat bularrean, gaixotasuna hor dago. Horren aurretik zer dago, eta horren inguruan ez dago inolako. Eta autoesplorazioa esaten digute egin behar dela, baina nola egin behar dan, ez? Askotan ez digute esaten, nik ikutu dezaket, baina ez nola egin ere, ez? Erakutsi beharko ziguten, ez? Bakarrik ez ikutu eta ja zure guztien dizugu, ez? Dana baizik eta nola ikutu behar nahizen eta nola egin beharreten. Ni adibidez medikora joan nintzenean, besapean neukana, osgarri zegoen ikusten zen, baina bularrean neukana, esan zidan medikoak hor dago eta ikutu, eta nik ez nuen ikutzen, ez nuen desberdintzen zer neukan. Eta azkenean esplorazioa ez da bakarrik. Nik uste gauza pilo bat aldatu bat direla ere, azkenean erabiltzen ditugun produktuak, nik uste dut hor aldaketa ikaragarri bat egin behar dela honekin. Nik ez dut inor bildurtu nahi, baina norbait gerturatze bazit eta usai xelebre bat somatze badu, nire gorputzan usaina da. Nik hartu nun aplikazio amerikano bat, Infi Beauty izenazuna, hasi nintzen produktuz pasatzen, eta gila estan daitit mobilak basureta bota nun. Pasatu zenian aplikazio hori, izan zen bombazo bat, zen hasi nintzen etxeko produktu guztiak botatzen, eta dena. Orduan, onkologari galdetu nion, eta esate zian, eske, bibis obsesionadas da. Ez esan goizu, cariño Isabel. Nola nire mailu bezala dena indeten eta alare tokatu zaiten, igual arrazoi baten bila nabil, eta ez dago beste arrazoirik, zelulak ditu dela, ugaldu ite zaizkitela, eta kopiatzeko garaian fallo bat, akasartze bat induela. Igual hori da. Iker Badiolak ez podcastean kontatzezunez, azkenen pixkat loteria bat bezala da ez, egia da loteria horri altzaizkiola boletuak ez, izan daiteke dano dakigun hori ez, baina pixkat hausaz dela. Nahi horrek adibidez nahiko lasaitu diz, niri adibidez dolu txikitan ere itziten nahiala, nire dolu bat utzitena, nik minbizia diagnostikatu dut, nire gorputzean, leku guztitan eta toki guztitan ez, eta ez azkenean nahi gabe nire modu obsesioan ez daukat, minbizia ez, baina nahi gabe ez pentsatzen dut leku guztitan daukatela ez. Bai, eta gero ere hor badago beste gauza bat ez, askotan min bat daukagu eta esaten dugu, hau zergatik da, horra izan behar delako. Nik horrein ezurretako mina daukat, zer izango da hormonoterapia, immunoterapia, berdin zait kimio jaso dudalako, radioterapia jaso dudalako, ebakuntza azkenean, min bat daukagu hor, eta ez diogu izen eta bizena jarri behar modu horretan. Jo, nik ez dakizan bat metastasi autodiagnostikatu izkiloten nire buruari, ja, kontua galdu, Jo, bitu, niko horrekin lotuta, pixka bat, bai gomendatzen dut, edo mendikan, ez dakit, bat kimio eta radio, usten gaitu bezala, lur jota eta barrutik txikituak. Ez da urte txar bat, Ez da urte txar bat. Ez. Eta hormonoterapia, en fin, karo, eta gaina esate izute, nahi dintzate horrela esan zean, ja kendu dizugu minbizia, bularreko minbizia, orain pastilla hartu beharko dezu 10 urtez, esan niola, barkatu, ez dakite egon izan 10 urtez, guazen 5 eta hitz egitea, eta gero ditzengo dugu 10 urtez, baina 10 urtez, hola jarritzean, eta esan zean, honekin artikulazioko minak izango dituzu, eta endometrioko minbizi bat aldizu atera. Esan nion, barkatu, bukatu dezu eske junegin nahi dut hemendik, klaro. Eta gero horrekin, junzu zure etxera, eta sartu zu zen, aurrekoa, zuguten zinean, jartzen zenun besoa, zuk ez zenun ezer egiten, beraiek antolatzen zuten dena, oso ondo antolatua eta eskertuak gaude, bizirik gaudela, hemen gaudelako, osasun publikoari eskerrik asko, benetan, zen Nova Yorken biziko bagina, hilda egongo gina, hori ere, bai, dut ez. Bino, ardura hori egunero, eta sartu pilula hori esan dizutena, bai, hauken duzugu baino, agian, hemen, dakazu, ostra, baina egon nintzen 10 egun, kajartu, pastilla, eta botatzen. Nintzen gai, zer den, ostra, da, baino izatu berdin, eta ez da, bai, prospekta guztitan jartzen dituzte gauza asko, nio eske ez hautzen baitu izena bizenekin, lehenu hemenaren txegon dena, bitu, utzi behar izan zuen 2 urte eta trombo bat zakalako, ez zan bakarrik, ez eske ezagutzen den, eta beste gauza atzan duna, bestea, orduan, en fin,
hori dena... Esan duen bezala, oso gaizki gaude, ganbaratik jota gaude, zaila da gure ondonotea hori ez bukatuko, baina baita ere jarri zaitezte gure tokin. Gaixotasuna ez itzultzeko hartu berdezun botikak, gaixotasuna behar egiteu. Osea, kriston movida da, benetan, oso zaila da hori digeritzea, Zaila, oso zaila. Baina, gero ere hor, minbiziaren kontuarekin ez, esaten duguna, zendatuta gaude oraintxe bertan, sani adibidez. Baina, karo esaten dizute, baina zure minbizia hormonala da, eta orduan, hemendik aurrera, hormona horiek kendu bar dizkizugu, eta horrela, berriro, posibilidade dago ez bueltatzeko minbizia, gaina ez dizute esaten, ez da bueltatuko minbizia. Horrela esaten zu, bale, ez da bueltatuko lideroa, hori bai ez da bueltatuko. Hori bai. Bai, beste galderarik edo badago publikoan artean? Norbaitek nahiko luke zerbait esan? Venga, azkena, 3, no hay 2 sin 3 da. Bueno, aurre ingo dugu. Beste logika kapitalista produktibontan doluak ere baditu bere arauak. Garai baten lutoa beltzez jatzita jun behar ginean, ez dakizen baden gora, etxetik atera gabe, hauta beste. Orain, ja, postmodernidade honetan, faseak dazkagu. Ja, erabat araututa. Aurrena, ukapena, gero, amorrua, gero, tristezia, gero ja, negoziazioa, eta azkenean, onarpena. Zer iruditzen zaizu egun eskak? Gutxo bera urte bete, ma omen. Ba ez, gaina nire ustez dolua ez dara hasten ez pertsona hori hiltzen daren biziketa lehenago hasten da, eta ez dauka mailarik ez. Eta ni adibidez naiz fase guztetik pasa, ni ukapena ez eduki, beti da, oso pertsona zentzuduna naiz ez dela, eta nik... Nori zuk esatezu. Baina ez, onartu dut, ez, nire amailko zala orduan, eta gainera da orain sentitzen dut hau, gero beste bat, gero fase batetik bestera pasako naiz, eta gero berriro bueltatuko naiz, ez. Ni oraingoz ez naiz 5 fasetara iritsi, ez dit denborarik eman, denbora gutxi honetan. Nik egia esan, 2 hilabetetan amorroa serrea eta tristura. Eta tristuratikan onarpenara pasatu naiz, hor nabil. Ni pertsonalki, o 5 bat, o batez, o bat eta 4, o 2 eta... bai, eta gero hemen asko falta zaizkit. Nahi danetan kulpa sartzen zaitarten. Kulpa sentitzez bait, naiz nintz, kulpa. Nik uste dut ere olatzor, bakoitza desberdinak garela, bakoitza bizi dugula modu desberdin batean dolua, gaixotasuna, tratamendua, dena, eta eskenean pertsona batek 5 etapa hauek pasatuko ditu, beste batek bat bakarrik, beste batek bat ere ez. Eta nik uste dut horra eskenean lortu behar duguna da bide lagunak izatea, ez? Eta lehen esaten genuena, ez? Ez dugula behar norbaitek esatea zer egin behar dugun. Ez, ondoan egotea eta esatea, jazta, hau da. Hemen nago, ez? Bide lagun hori izatea. Nik gaur goizten justo semean aurre matrikula eitia lagundu diot, eta antzegon kartel bat, eta asko gustatu zait. Laguntza eskatzea, automaitasun ekintza bat da. Erradikala gaina. Bai. Bai. Antzegon jarrita, eta ze ona. Bai, eta askotan asko kostatzen zigun gauza. Bai. Beti gaude laguntzeko prest, baina laguntza eskatzeko nire kostatzen zegoen ustez. Bai, gero baita niri gertatu zidan amailtzanean batez ere, nik pentsatzen nun erabatea izango zela dena, eta gero mina beste erabatea manifestatu zen benetan. Hau da, nik uste nun hileta izango zela puntu gorena, eta hortik aurrea poliki egunetik egunea hobetzen jungo nitzala, eta ez zan ala izan. Osea, hiletan negon grogi, apokalipsi zombian murgilduta, eta gero ikaragarrizko gora beran nituen, eta agian astebete bat osona, eta derrepente minak edo zer gauzagatik bere ahotsa entzun nulako, edo bere mezu bat irakurri nulako, edo amak eskuz idatzitako zerbait etxean ikusi nulako, jotze zaitu minak tximista batek bezala, ez da. Eta datorkizu dena kolpetik. Bai. Bueno, norbaitek zer gehiago galdetu nahi ez baldin badu, amaitzen jungo gea, inurrin pila bat gustatzen zaigu, zerrendak, rankinak, eta orduan, esaldi edo erraminta sorta bat sortu dugu. Bat, bizitza instant batean aldatzen da, baina instant arrunt batean.
Doluak ez dauka guztiontzako iraupen jakin bat, fase konkretu batzuk. Eta itxitura, gainditze hori mito bat izan daiteke unikornioak bezalakoa. Eta gainera gainditzea bilatu behar da. Gainditu nahi dugu, egia esan galdera pila bat ditugu, baino erantzunak gutxi. Maitasuna handia eta zabala baldin bada, mina ere halakoa izango da. Almeja batzea ez, orduan mina ezin da ebitatu. Doluan irribarre egin daiteke eta algara ere. Pertsona bat ala ikusten badezu, horrek ez du esan nahi barrutik dolua sufritzen ari izanik. Pertsona baten galera sare bat eragiten du, eta dena aldatzen da. Doluan bazaude, mesedez, Arantxak esan duen bezala, kulpak sutara, izan goxo eta maitekor zure buruakin. Zama handia da askotan lepoan hartu eta aurrera segitzeko, eta ondo ari zara naizta askotan, arnaste hutsa nahiko lan den. Eta gero, dolua akonpainatzeko era zuzenik ez dago. Bihotzetik askotan aski da, egote hutsa. Zerbait gehituko zenuketen, eskak? Horrelako espazioak ez beharrezkoa diala, nahi gaibez hitz egitea, ez ontaz hitz egiteak asko aldatu ditez, eta hitz egin edo entzun ere izan daiteke, ez? Igual hitz egitera ausartzen den denak, entzutearekin ere bale dezake, baina bazen tabu txikiagoak egitera, eta eriotza doluaz eta dolu txiki ez hitz egitera pixkatez. Ni bai gehituko nuke hor ere, azkenean sare bat behar dela inguruan, eta ni oso argi dauka zuek ezagutu zintuzte danean ere azkenean horrek laguntzen duela pilo bat, eta norbaitekin beti inguruan jendea dago prest hitz egiteko honetaz, baina egia da norbaitek bizi izan duenean desberdin lagundu alzaituela, orduan sare bat beharrezkoa dela. Nik oso gertutik bizi izan, gurasoak biak minbiziakin galdu, eta gero neri tokatu zaidanean konturatzen zea bizipena erabat desberdina dara, bai. Hoxe, bukatzeko? Nik esatea bizitza ez da bizaroteko, baizik eta gozatzeko. Horrekin geratzen naiz. Oso polita. Honekin agurtuko dugu orduan Minbizi podcastaren 10. saio hau, gure doluak askatzeari buruzkoa. Eskerrak eman nahi dizkiogu Oiartzungo udaleko feminismo sailari, saio hau antolatzeko egindako gonbitea luzatzeagatik eta baliabide zoragarri hauek emateagatik. Nirekin izan ditudan Julene Jarramendi, Maoxe Arana, Naiara Ormazabali, gure inurrikide Mireni, kontroletan, eta inurritegi guztiari, zuekin Olatz Merkaden inurria, denok hilko gerata, zeingo deu, hil arte, bizi! Zakit ondo gelditu duten direkto bai emango, baina ez. Arbatzua nahi